ehuneko berrogeita mazazpi da tresna finantziero bat, ez? Azken finean, bada, ekonomia eraldatzailea bultzatu nahi duen tresna bat. Eta tresna esaten dugu dela, ba, nolabait badakigulako kop berak ez duela, ez? Ez duela gizartea eraldatuko. Horretarako tresna izan daitekela, baina gizartea eraldatuko ditugunok, ba, pertsonok eta taldeak izango garela, ez? Orduan, zentzu horretan, bueno, ba, hiru eremutan edo lan egiten duen tresna izango litzateke, esan dudan moduan, ez? Ekonomia eraldatzailea bultzatu nahi du, horretaz gain, finantzia etikoak sustatu eta baita ere, ba, kooperatibismoa bultzatu, bai? Eta hori izango litzateke gutxi gora bera hitz gutxitan COP 57. Ba, egia esateko historia polita da, bueno, polita edo ederra edo badu lotura, ez? Gerora proiektua denarekin, ez? 1986an krisi garaian geundenean, ez? Ba, Bruguera argitaletxeak erdi istea erabakizun, utzizun kapitala bankuen esku, eta bueno, ba, horiek erabakizuten argitaletzea bertan bera ustea, eta langile, zazpireun dapiko langile zeuden entrepresa horretan, eta horietako askok erabakizuten bueno, ba, eskaintzen zietena hartzea, eta hor bukatzea historia, baina beste batzuk jarraitu zuten burrukan, eta 1986an, epaiketa bat irabazi zuten eta hortikan jaso zituzten indemnizazioekin abiatu zuten proiektu hau. Eta orduan, bueno, ba, beraiek buruan zutena zan, bueno, ba, nola egin aldugu, ez, kapitalen menpe ez egoteko, ez? Eta guk ditugun aurrezki hauekin zer egin ganezake bestelako antolaketa ekonomiko bat bultzatzeko. Finantzia arloan buru jabe izateak izango litzateke, ez, erabakitzea zer nolako proiektuak bultzatzen ditugun eta horretan koherentea izatea, ez, koherentea izatea kasu honetan, ba, COP-en printzipioarekin, baina nik esango nuke modu zabalago batean, ez, bueno, eraldatzailea izan nahi duen, ez, gizarte proiektu batekin eta ba zentzu horretan, ba, ez egotea, ez, kapitalismoaren menpe eta saiatzea, ba, bestelako ekonomia bat bultatzen, ez? Nolabait bai pertsonak, bai inguru giroa eta baita ere lurraldetasuna zentroan izango duena eta buruan izango duena edo buruan baino gorputzean ere, ez? Nolabait bultzatu nahi izango duena gizarte garapena, ez? Eta ez etekin ekonomikoak, ez? Nolabait bideratuko diona, ba, sortzen ari den ez jendarte eredu horri edo bultzatu nahi duen bestelako antolaketa horri, ez? Eta bestelakoa esaten dudanean ari naiz hitz egiten, ba, justizia sozialaren inguruan, ez? Bazter nahi baldin baduzue, ba, hori, ez? Desberdinkeria sozialik ez egotea, parekideagoa izango den, ez, antolaketa bat bultzatzea, horrelako gauzak eta horretan, bueno, ba, gure ustez oso garrantzitsua da arlo guztietan, bizitzako arlo guztietan buru jabe izatea eta guk gure erabakiak hartzea, ez?